Oso ondo neskak. Amaitzeko oketalai dantza taldea dugu. Talde hau duela 30 urte gutxi gora bera sortu zen. Eta oketa kirol, kultural eta errekreatibo elkarteko sekzio bat bezala integratu zen. En la actualidad cuenta ya con más de 60 dantzaris. Gaurkoan, Kerau talde bizkaitarren sorginak eta euskaldunak abestiaren doinoaz koreografia bat dantzatuko dute. Aurrera eta animo oketalai dantza taldea.